Susperraldi ekonomiko arin bat lortzeko bidean gagoz. Postasun larregi barik, baina 2011ko zerga bilketan 5,5% hazkundea izateko aukeragaz. 2013an onartutako zerga erreforma osorik aplikatu ahal izango dugun lehenengo ekitaldia izango da. Bia, gaur, Aldundiaren Gobernu Kontseiluak 1.590 milioi euroko kudeaketa propiorako aurrekontu bat onartu dau, igez baino 6,6% gehiago. Hirua, aurrekontu horrek gehikuntza txikiak daukaz sailek erabili ahal izango dabezan zenbatekoetan. 1.156 milioi euro, 2014an baino 5,4% gehiago. Eta udalek be, diru gehiago izango dabe. Ia 811,8 milioi euro emongo jakez, 2014an baino 4,85% gehiago. Laua aurrekontuak 3 lehentasun ditu ardatz. Enpleoa, suspertze ekonomikoa eta bizkaitarren ongizatea. Horretarako, 10 eurotik ia 8 lehentasun horretarako erabiliko doguz. Saien aurrekontu osoaren 888,5 milioi. Bosta, aurrekontuen proiektu honek aurretiko 3 oinarri ditu. Aldundiko langileen soldatak izostea, zor publikoa ez gehitzea eta 2014ko tasa eta prezio publikoak mantentzea. 6. 2015ko aurrekontuan jasotako jarduketa garrantzitsuenen artean, honek nabarmendu gura dodaz. 304 milioi euro baino gehiago erabiliko doguz, adinekoentzako eta mendetasuna edo desgaitasuna daukien pertsonentzako zerbitzuetan. 19,2 milioi euro baino gehiago izango doguz, enpleo eta talentua zuzenean sustatzeko jarduereketarako, eta beste 5,6 milioi Bizkaiko enpresa txiki eta ertainen nazioartekotzea sustatzeko. 85 milioi euro gorde doguz martxan dagozan azpiegiturak egiten jarraiteko. Amorebita Musika, Bermeo, Gerediaga, Elorrio, Ermuko, Saiesbidea eta beste batzuk. Eta garraio publikoa sustatzeko, 24,5 milioi euro erabiliko doguz metroaren 3. linea egiteko, 51 milioi Bizkaiko garraio partzuergoak kudatutako obretarako, eta 89 milioi Bizkaibusen zerbitzurako. Azken honetan, 8 zerbitzu hobetuko doguz, adjudikauta dagozan emakida barriak osatzeko. Bilboko Guggenheim Museoaren New Yorkeko zentro nagusiagaz dugun akordioa barrituko dugu, eta 2015 urtea izango da barrikuntza horren lehen urtea. Apostu estrategiko honi Bizkaiko gainerako museoei, BOS, kirolari eta batez be euskerari emoten deutsegun babesendoa gehitu beharriako. Inbertsioak egiten jarraituko dugu ingurumen azpiegituren arloan, 44,5 milioi euro eta nekazaritzan 4,6 milioi euro. Eta amaitzeko, lehendakaria sailaren eta ogasun sailaren, sail horretako arduradunak dauz nire ondoan ikusi duzuenez, 3 jarduketa aitatu gura dodaz. 20 plaza barri sortuko doguz zerga iruzurrari aurre egiteko burruka indartzeko. 6 milioi euro baino gehiago inbertituko doguz herri administrazioa barritzeko eta 3 milioi erabiliko doguz datorren urteko Bizkaiko Batzar Nagusietarako hauteskundeak antolatzeko. Estos presupuestos suponen mantener la apuesta por el apoyo al empleo como primera necesidad en el territorio de Vizcaya. Es un presupuesto donde no hay recortes, es un presupuesto que apuntala el gasto social, es un presupuesto que no genera ningún nuevo déficit, es un presupuesto que aumenta la inversión pública y es un presupuesto que visualiza también nuestro compromiso permanente de lucha contra el fraude fiscal con estas 20 nuevas plazas en el Departamento de Hacienda para tal fin. Creemos que es un presupuesto razonable, es un presupuesto creíble y adecuado a la situación actual del territorio histórico, a la situación actual de nuestras posibilidades económicas y de la situación de la economía y de la sociedad vizcaína.
Antes de que me lo pregunten, también les diré. Como ya avanzamos en el Pleno de Política General de septiembre pasado, la Diputación está abierta y va a iniciar un proceso de negociación con los 3 grupos junteros de la oposición, con el fin de buscar los acuerdos necesarios para posibilitar la aprobación de este presupuesto para el año 2015.